Basabillabonako udalak Bernart Etxepare Lizeoaren Euskal Herriko lau mapa erosi ditu herriko eraikin publikoetan jartzeko. Ikusten dezuen bezala, udaletxeko herritarren arreta zerbitzuan jarri dugu gurea dagoeneko. Honakoa, mapa bat baino asko gehiago dala uste dugu, Ipar Euskal Herrian ere euskeraz ikastearen aldeko elkartasun ekimen bat baita. Aurrera euskera, aurrera Bernart Etxepare Lizeoa. Mila esker Basabillabonako udalari Bernart Etxepare Lizeoak ateratako mapa hau gure esku jartzeagatik. Mapa hau mapa baino gehiago da, proiektu pedagogiko bat baino haratago eduktu bat isladatzen du. Euskal Herriko txoko guztietan euskeraz bizi pentsatu eta noski gure herria eraikitzen laguntzeko handia baita. Bilabonako Flemin Herri Eskolan eta Arniobeko Institutuan Bernart Etxeparearen Euskal Herriko mapa ere jaso egin dugu. Ipar Euskal Herrian euskeraz ikastearen alde. Animatu eta euskeraz ikasi. Ipar Euskal Herrian ere. Aupa, animo! Bernart Etxeparen hitzak Euskal Herri osora ekarriko ditugu bere hitzak eta gure musika jarriko. Mapan du gara Euskal Herria!